ez dago beraien esku eguzkia itzaltzea, baina bai ordea beharrezkoak diren neurriak hartzea. Ikastetxe publikoak benetako labe bihur ez daitezen, aire girotua, haizagailuak, pertsianak, toldoak eta espazio estaliak daude. Beroari aurre egiteko sistema ugari daude. Zergatik ez daude martxan? Nekatuta gaude erakundeen utzikeriarekin beroaldien ondorioz aurre egiteko erantzuna gabeziarekin. Ez da normala, ez da onargarria ere, egoera hori urterik urte errepikatzea gure ikastetxeetan. Zeren zain zaude? Ez behar larririk gertatu behar alda neurriak hartzeko? Gure eskola eta institutuek Bilboko Udala eta Eusko Jaurlaritza dituzte bere plangintzaren eta mantentzen lanaren ardura du zuzenak. Bakoitzak bere eskumenetik, baina biak dira guztiz larria den arazo honen erantzuleak.